Bueno, eta telebistan, zuentzako, bueno, zuri ikusi zaitugu, bueno, gimnasi joan da historik egiten hortzea. Horre, bai, ikusi janik egindarrak egela eman eurra. Baina, zuretzako lehendabiziko esperientzia, ez da? Bai. Eta zemuz bizi izan dezu? Jo, ikerri ondo, ez dakit nik natural izatuen bakarriakit, eta holaxe izan naiz, eta gaina jakinda, bai, nikin askotan komendatu eten bezala abenturan, bueno, egunero bai ginen bata beste izaten, kontuak altzean un gauden. Aukera guri eman digu eta gu ez baginen etorri beste inor etorriko zan, orduan. Saiatu gea, altzan honen ematen gure aldetik, eta niko ixe egin den. Eta asko disfrutatu dut. Nekatu naiz, baina ume txiki bat bezala lehenengo jostailua hartze unian ezin dula eskatu. Bai, eta erori arte horri biltzeala nekatu arte. Segita, emozioz bete eta bani igual egon naiz. Eta ze irutu zaizu gehien, adibidez, konstakitor totalak, bestiak, grabaketak, aurre, atzea, hor bere gauzako gogorrak ebai egoten dira, ez da? Bai. Eta ze irutu zaizun hor... Bai, gauza gatzak bat zeuden, gauza bat zigozuak, baina azkenean ekipu ere bai kristona zan, paregabia, tokatu zaigu zeuen ekipua. Taldea esan egia esan bai, ja, konkisekin bere... Igarten zan ritmo bat euken. Bai. Gu alegin duaz ritmo horretan mantentzen, alegin duen gobetuen. Hoi da. Dana ikasten, momentura, eta bapateko tasun asko aukez. Orduan lur eta nik egoazen, gertaten dana hain, tokabi izen grabaketatan egin bai kopetiko sarrerak eta auta besti. Eta esperientzialetik banitzako oso aberazgarri. Txarra astu itxen da eta bisok etorri posposik. Bai. Hombre, beti daude gauza gaunak eta txarrak eta danetik an, baina, oida, onakin gelditu oso ondo ino. Bueno, eta hainbeste denbora egon da gero, ze faltan botako zenuten bai, ez da? Takit betiko entornotik atea eta area gunda, ez dakiz gauzak egongo zian faltan botatzen zeitu duzunako, ze. Igual nola dana berrian eta dana gauzak indazkenian, antzaude, laino baten sartuta esatean bezala, ez da, eta angustua. Igual hoxe faltan, laino batzuk edo sepatutan jotan. Bai, berogi. Zala falta genekan, laino batez. Bai. Eskerrak eguerditxik atzaldera beti egunero, egun bat edo kendute, beti galerni ukitzen gendun. Aize bortitzaz da horrek laguntzen man. Gutzako aizete hori etortzen zanin, eskertu, baina bestela falta mota igual itzala. Itzala. Gehien bat. Tan, zuek olako kirolarik izan da, eta olako gorputzak egiteatan, kirolain aldezu, entrenatu altzeate, ose? A ber, Koko karrapatzen, ose egiten, no ez dakit. Bai, koko kinzozen, zer ikusila. Grabatzen hasi aurretikan, abentura bea grabatzen hasi aurretik, aste bete izan genuen hor dana prepatzeko eta promoak eta iteko. Eta horrenik, bai, aprobetxatu nula inikin eta jende gehienakin entrenatzeko altzan gehiena. Bai. Hasieran bai, gero isera egunak aurrera junala gure neki igarretxe gendun. Neki gutzako neki izan. Orduan heltzen ginen, ez gendun jaten nahi beste, lo euran aldin ondo inarren, igual batzutan orduak falta baina. Eta keskak, da burua adi hon bihar, eta gauza egiteko, eta... Bizkate bisok baja gendun horre entrenatzeko maia hori, jakin denun gehuazen eta esan gendun, benezin, ebilian modun, da etxe gendun, mantentzeko kirolapur bat eta listo, ez gendun. Eta zenek zenei matezion kaina gehiago, zein despistatu zen? Kaina... Despistatu ni guztiz. Hori da. Kaina, berak, bebai ondo, baina derrigortu nik. Iben lur, venga, guazen, zozen, biro. Ze bestela nik bez nema nengo. Kaina bai, mena itzaki gabe. Karo, nik bepineman baten bat, bestela nik bez nema nengo. Ez, ondo, inik bastante ondo mantendu du, jakinda ze matxak izan dan gutzakore bai, oso ondo. Altzan gehiena. Gero gaina lagundu itxeskun, niri bentzat lagundu itxestaz. Igual egon zera guzti grabatzen, eta ez duzu birra asko, baina igual 20 minutu ordu erdi zo zeitzen okorrikan duten. Adrenalina pixka soltatu eta izerdi pixka bota, baina ez beruana, baizik ariketana. Inire bai korriteko gogoak gintzen, eta inola belaunak ez eskaten korriteko, orduan gatzeritza, zerbezeraten gatzeritza eta berna. Listo da, güey, Kirola iten, no? Kirola iten, bat bi. Hai, ama.